egin du goi karguduna, hasiera batean behintzat. Kirola aire librean egitea baimenduta dagoela eta. Ez dio hori urtarrilaren 25ko dekretuak? Bai, baimendua bai, baina labikoentzat bakarrik. Labikoentzat, ez da? Txoine, txista bat. Bota, favorez, bota. Ze labi! Wow! Ze labi, la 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 la. Eta bitartean, Nafarroan, hilaren 25 arte luzatu dituzte neurri murriztaileak. Hala, besteak beste, ostalaritzaren barrualdeak itxita jarraituko du, bilkurak familia unitatera mugatuta eta etxeratzeko ordua 11-etatik 6-etara izaten jarraituko du. Baina hori izango da pandemiare buruz esango dugun guztia. Listo. Hemendik aurrera COVID gabeko saioa izango da. Distrakzio pixka batek ere hone egingo digu. Bai. Hemendik aurrera emakumeak izango dira protagonistak. Emakumezko mordoa daukagu gaurko efemerideetan. Emakumezkoa? Emakumezkoa, jarrizazu. Jarriko de. Bai. Gaurko egunez jaio zen emakume sentitzari buruzko abestia idatzi zuen artista. Gaur, 79 urte betetzen ditu Carole King estatuatuar abeslari, pianista eta musikagileak. Bere ibilbidean 1000 artista baino gehiago grabatu dituzten 400 abesti ingururen egilea da. Tartean entzun dugun You Make Me Feel Like a Natural Woman, Aretha Franklinentzat idatzi zuena. Eta beste askok bertsionatu dutena. Mary J. Blige, Celine Dion, Gloria Estefan. Bai, eta Alicia Keys. Jarri, inigo ez dago, ez dakixatuko. Eman. You're the key to my peace of mind, 'cause you make me feel, you make me feel, you make me feel like a natural woman. Yeah. When my soul was in the lost and found. The Supremes taldeak Simply Supremes diskorako abestiaren bertsio bat egin zuen. Batzo, Mary Wilson hil zen. Gure entzulei izena ezaguna egingo zaie. Duela gutxi aipatu baikenuen The Supremes taldeko sortzailetako bat izan zela. Bere ahotsa entzutea da, egin diezaiok egun, omenaldi hoberena. Bale, entzungo dugu. Our day will come and we'll have everything. We'll share the joy falling in love can bring. No one can tell me that I'm too young to know. I love you so and you love me. Eta gaurko egunez jaio zen Mia Farrow aktore estatubatuarra. Farrow 40 film baino gehiagotan agertu da eta sari ugari irabazi ditu, horien artean Urrezko Globoa eta sari horretarako 7 izendapen, BAFTA sarietarako 3 izendapen eta Donostiako zinemaldian emakumezko aktore onenaren saria ere irabazi zuen. Roman Polanskiren 1978ko Rosemary's Baby filmarengatik egin zen ezaguna. Rosemaryren papera egiteaz gain soinu bandarako abesti pare bat ere kantatu zituen. Ze maitena? Hone beldur pixka ematea, oso creepy da. Eta bildur pixka bat ematen du HBOk Farrow eta Woody Allenen arteko erlazioari buruz prestatzen ari den telesaiak. Hilaren bukaeran estreinatuko dute Farrow versus Allen. Dylan Farrow, Mia Farrowen alabak, Woody Allenen aurka egindako sexu abusu salaketei buruzko doku telesaia. Ikusi duzu Woody Allenen Shadows and Fog pelikula? Horrek ere beldurra ematen du.
Madonna azaltzen da pelikula hortan. Buah, eskerrik asko, Amaia. Lotura perfektua indiazu urrengo efemeridea kontatzeko. Zer raroa. Gaurko egunez, Madonak Like a Virgin, etzon gaurko egunez atera, baina gaurko egunez lortu zuen Like a Virgin abestiak lehenengo postua zerrendatan. Ara. Temazo. Buah, kriston kantatzarra da. Ei, eta gaur Lukas Egibar snowboardlari gipuzkoarraren urtebetetze eguna da. Zorionak, Lukas! Momentu hauetan, Idria Fallen dago, Suedian, munduko snowboard txapelketan. Hirugarren postua lortu du gorko snowboardeko border cross probarako sailkapenean. Zorion bikoitzak Lukas eta nere izpari ere ez entrenatu egiten du. Zorionak! Zuriaren erea, Noski! Eta Suediako hotzetik berora. Jungo gara Kubara bero bila. Oh, bai, favorez. mesedez, bai. La entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. Gaurko egunez hiltzen 2009an Orlando Cachaito López, Buenavista Social Club taldeko baxu jotzailea. Musikarekin giroa berotzea ondo dago, Baina uste dut gehiago berotuko garela Idoia Sánchezekin. Ai, ze ondo. Idoiak tapersek bilerak xarma berezi batekin eskaintzen ditu eta horregatik sortu zuen xarma bilerak proiektua. Gaur bereziki masajeatzaileei buruz hitz egingo dugu. Eta arteaz hariko gara, Irantzu Gijarro plaza dator, Artoteka proiektuari buruz hitz egitera. Eta inauteritako zozketarekin jarraituko dugu. Bidali zuen anekdotak. Eta Zaldibarko zabortegiaren auziari buruz ere hitz egingo dugu. Urtebete igaro da Itzaga auzoan dagoen hondakindegia bera erori zenetik eta 2 pertsona hil ziren hondakinen azpian harrapatuta. Ikerketa zabalik dago, baina oraindik ez dago arduradunik. Ez ezagun denbora galdu, ez? Hasiko gara? Eman, egurre. Gaur, otsaiak 9 ditu eta asteartea da! Zuekin, Maitena Salinas Beiztegi. Arratsaldeon Euskal Herria. Arratsaldeon. Nere ondoan, Amaia Resende Egiluz. Kaixo, kaixo! Eta metakrilatoaren beste aldean, June Romatet Ibarguren. Arratsaldeon. Eta gure lehenengo gonbidatua ere dagoeneko prest, Idoia, ongi etorri. Eskerrik asko, Arratsaldeon. Eta hizketan ari zaizuen hau, ez, enaiz Nor Iñigo izango Asencio ote da? Lurbide. Ez? Antza badaukazua. Bai. Goiuri ez eiz arandian hau zue, ongi etorri bigarren kafera. Prestatu dituzu zuen maite dutak? Nik bai. Oa, orduan zu hasiko zea?
Eba dezute, zenba diazute? Jakina. Nik uste dut, nire maite duta denon edo gehienon maite duta dela. Ai, gauza Gaur bera. goizean, berri oso on bat jaso dugu, niretzako oso ona da behintzat, eta gaur esan dute tabernak berriro irekitzeko eskubidea dakatela. Beraz, nik maite dut tabernak berriro irekitea gotea, eta maite dut tabernetan biltzen garenean, denok elkarrekin. Bale, bai, arrazoi zenuen, denon Bai, maite denona duta da. da, zure maite duta. Bai, partekatua da. Orduan bestok ez dugu esan behar? Ja esan duzu amaia guztientzako? Ez. Venga, kontatu zuenak ere. Ba, nik aita hortu behar dut ez dudala prestatu orduan. Ez duzu prestatu? Bueno, improvisatu. Bitartean, Zuk egingo duzu? Neronek esango Vale, dut. perfecto. Vale, bueno, emakume bilkurak gustatzen zaizkit. Oh! Emakumeen zirkuluak, ez, bestela ezagutzen direnak. Bueno, gu pixkat Eta- emakumeen laukizu zena gea. Bai, bueno, gu nahi deguna gea. Ja din horretan gaude. Eta oso gauza ederra izaten da, ze energia berezi bat sortzen da, eta bueno, beti naiz eta esan izan diguten historian zehar gure artean ezkarela bate ondo eramaten, badakigu egun hori gezur galanta dela. Gure laguntasunari esker, pairatu dugun gauza, oparatu ditugun sufrimendu asko, aurrera eramateko gai izan garela. Beraz, emakumeak dauden tokian, babesa dago, eta emakumeak dauden tokian laguntasuna dago, beraz, biziki maite dut, hau. Ze ona, jo, Zure maite duta ere, denon maite duta da. Denon maite dut, bai. Ez que denak oso kolektibo tasunera eramaten gaitu gubiltzea, ez? Ze polilla. Bai. Bai, otu zait nire maite duta, Ara, bota. Entzun. Ezagutzen duzu abesti hau? Nola ezagutuko duzu, berria data. Arnasten du hemen izena du. Eta Mirua taldearen abestia da eta nei asko gustatzen zait, naiz eta pandemia garai hontan egon, jendeak ez dio utzi sortzeari, eta sortzen jarraitu du, eta sortzeko gogoa dauka, eta guk entzuleok edo kontsumitzaileok kultur gozez bizi gea, eta orduan gustatzen zait, jende animatzen denean horrelako proiektuak aurrera ateratzea, eta benetan ez direla atzera botatzen naiz eta egoera, denok dakigu soberan dakigu ez dela hoberena orain musika proiektu bat aurrera eramateko, baina hau patzuek neskak. Eta bestia ederra da, eta hori maite dugu. Maite dugu, eta denok maite dugu. Eta denok maite dugu! Jone, zuk pentsatu duzu zure maite duta? Bai, pentsatu da. Eta kultura aldetikan badijoa pixkat. Jesus! Baina da pixkat gehiago, sentsazio bat. Kontzertu erdian, karraxika egotean, sensazioa berdintzaizula gaizki abeste naizean, ondo edo nola muitzen zean, eta ingurukoak ze inporta duten berdin duen momentu hortan, sensazio hoi, ala ere faltan botatzen dena, oaintxe bertan, hoi maite dut, asko maite dut. Nik bai, haure maite dut kolektiboa da. Bai, kolektiboa da, eta denok botatzen dugu faltan. Idoia sentitzen dut, baina presio puntu bat nabaritu beharko zenuke. Zure maite dutak kolektiboa izan behar du. A ber, esperot espektatibak betetzia. Baina, hasieran esan dozta zurian eta pentsaut gauza bat, baina zuk esan duzunan arira, Torrejat burura, gaur pasu gaten gauza bat, zala, telesail bat ikusten nebilela, bertako momentu oso dramatiko batian urten da abesti bat. Eta izan da abesti bat, heldu jatena inbeste, momentu hori izan dutena, topa huin bio eta berse abesti da nau, eta lortu dut, interneten dana topa huleikelako, eta beina aurkitzuta, eta igual entzun dut jarraixen bost bider, eta izan da sensazio bat, abesti berri bat deskubritzia, kontestu baten igual ezauena espero, eta horrekin geratia, eta igual momentuan ez dauko loturarik, ez dakit, bizitzen zabitzen ezeekin bezo, beste barik momentu hortan bete inzaitxu, eta hori maite dut. Bale, nik maite dut. Maite dugu. Bai, oso ondo. Akelarre perfektua dao. Banua. Eman. Eman gora.
Eta jakin daiteke ze telesa hil zen? Oin igual lotzatu ikonaz. Bueno, Bueno, a ver, jakingo ez? bazen uste ikusten dugun guk. A ber, ez dait ezagutzen duzuen, baina badau serie bat oso famatu izen zala, bendala urte batzuk, edo aspaldi bukatu zan, ditezala The Vampire Diaries. Oh, wow. Bai, Vale. bai. Ez ez ezautzen? Bai, ikusi. Jesus. Hanbet goxuak eragin gotu. Bueno, Goxoak edo beroak? Bai, Bixak, bale, bixek, bale, orduan bai. Ian Somenjanje ez hautezu? Ba, hola esan da. Igual bai, ez dakit. Fijo, Bale, begiratu, botako diot begiratu. Ez da hori izan, Osa, hori ikusi gaben, horren sukarra pasau izan, eta gerora urten die spin-off moduko batzuk, eta hasi nintzen ikusten The Originals, dala, bueno, apur bat heldu haua ero esaten da, azkenian Vampire Diaries da bai, apur bat adolescentziara ero bideratuta, eta hori apur bat heldu gomen da, ez da oso engantzautan hauen bertan. Eta kanta, ze pentsatu duzu. Zerian danik izan, ze kanta izango, teza? Esaten botute gisa, enaz geratu izenakin. Baina, gaina izan da, abesti bat, ez haukola instrumenturik, dana zan abotz batzuk melodikoa. Kapelan. Bai, eta gaina motz-motza da, eta ez dakit, enaz akorretan zela dan, baina bai, heldu jat momentu hortan, bai. Tripetaraino. Bai. Ba, ze maite dut politak, ze maite dut kolektiboak, horrela, hasi dezakegu saioa goxo, ez da? Bueno, goxo eta martxa pixkat jasartzen badiogu. Ikusiko dugu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Some girls get it done to lose the face to repair. They attend every party, but it's taking them nowhere. Some think it's funny, say they don't need it. Maite dut itxas debekatuen xarma, kantatzen zuen urtz taldeak. Baina gure hurrengo gonbidatuarentzat ez dago itxas debekaturik. Gai debekatuak edo tabu direnak hartu eta mai gainean jartzen ditu. Agian urtz baino nahiago izango du, ez dakit, Sexual Revolution. Adibidez. Xarma bilerak lehorte txiki batetik sortutako lorea dela esaten du Idoia Sánchez erizainak. 2019an egin zuen lehenengo bilera, eta ordutik Euskal Herriko hainbat herritatik pasada bere maletatxoarekin. Algorta, Ondarru, Tolosa, eta bestein beste. Eta zer ezkutatzen du Idoiak bere maletan? Plazerra. Plazerra eta informazioa noski. Jostailu eta produktu erotikoak erakusteaz gain, sexuari buruzko euskarazko aholkularitza eskaintzen baitu. Helburu nagusia salmenta izan gabe, bileretan elkartzen direnean zalantzak argitu eta argibideak ematen ditu. Ahalduntzeko ezagutza ezinbestekoa baita. Eta horrek zalantzarik gabe badu bere xarma. Aitortu behar dut, abesti hau Maitena Salinas Beiztegik aukeratu duela, Bueno, aspaldiko, aspaldiko kantetako bada. Nik honekin inde dantza. Salto! Bueno, pila jartzen dizkizu. Idoia hau ere, beharrezkoa da noiz benka, Gorputzea astintzea, berotzea pixkat, beste gauzetan ere sartzeko ala. Bai, esango nuke gainera askotan bidea zabaltzeko edo badala modu bat. Argitzeko edo.
Bueno, ongi etorri Idoia, berriro. Eskerrik asko eta atzalde hon denoi. Esan dugun bezala, Idoiak Xarma bilerak deituriko proiektua sortu zuen. Saiatu gara pixkat horrela gainetik eta fantasia pixka batekin azaltzen, baina agian hobeto zuk azaltzen badiguzu. Nola sortu zen proiektu hau? Ba, esaten botute gisa saldu duzun moduan, ez dut ez duztiela daulan aurkeztu sekula. Oso politxa izan da. Eta holaxe, bueno, zuk modu poetiko batenea saldu duzu, baina, bueno, esan duzun moduan ni erizainan az, eta ibilina urte batzutan prestatzen, emagina izateko biharrezko azterketa, eirra dana, mirra medikuena betan moduan, erizainena bai, baina, bueno, emaitzarik lortuarik. Eta orduan baldu zan momentu bat, replante hau edo ingan nabela dana, eta zan naben, zek betetzen duz neri, nire helburua izan da, emakumien albuan egotia euren bizitzan ziar, zelan gerturatu nikeni mundu hortara, beste moten, zela azeitu nahike profesionalki bide hortatik. Eta, egizazaten botzut, beti da nik kontzientzia daukotenetik barkatu, sexualidadiai buruzko gauza asko irakurri ditut, ez jaso duten eskuntzagatik, baizik eta interes propioagatik, eta pentseta jaten dela mundu bat superranitza, eta horren barruan, batez produkto erotiko, jostailu erotikoen mundua. Eta hortik tiratu noen, eta gaur egun arte. Holaxe. Guk aitortu behar dugu, Xarma bilerak ezagutzen genuela, aurreko bigarren kafearen deboraldian egon zinen, baina guk topatu dugu hemen aitzakitxo bat berriro zu gonbidatzeko, bigarren kafean gustatzen zaigu, jendeari bigarren kafea hartzera gonbidatzea. Ze lotuta dana. Dena lotuta, eta, ez du aitzakirik behar zu ona gonbidatzeko, baina topatu dugu bat, eta izan da, streaming bitartez jarraitzen gaituzuenok ikusiko duzue pantailan, zozketa bat egiten hasi zinen, masajeatzaileen inguruan, eta orduan guk argazkiak ikusi genituen, eta esan genuen, hemen mota guztietako masajeatzaileak daude, batzuk beste baino handiagoak, batzuk beste baino zarragoak, baino zer dago, ez dugu oso ondo ulertzen. Eta orduan, guk jakin nahi dugu masajeatzaileen inguruan, eta nortzu baino hobeto hau azaltzeko. Esango zute gisa, ni behen asinungo oro jakilerik, eta gutxi hau azkenean trastu honein dago kixonez, ez? Baina, interneten esan duten moduan, internetako informazioa da, así que, nire txuletatxuak ekarri ditut, ez? Zeuen galdera danak erantzuteko. Egisa esaten botzuet, post horren horren ideia urten zan, noizien behin maletan daroieten jostailuak, ez da zaharkitu, nik harremana dauketen enpresak, hemen katalogotik batzuk etaratzen ditu, eta beste berri batzuk ekarri. Eta azkenean niri geratze jat, jostailu berri batzuk ero, inoz erabilitakoak, azkenean bakarrik bileratan erabilitakoak, eta uortuete jat ideiak, eta noiz hemen hori sosketatxo batzuk urtetzen dira. Eta kasu honetan, izan zen, hori, esan duzuen moduan, argazkixetan ikusten den, mikrofono itxurako masajeare famoso hori. Zenba gauzetarako balio duten. Ze mikrofonaren are oso ondo pentsatuta dago. Oso ondo pentsatuta dago. Eta hori, eta horren arira, enaen gura sosketia jarri beretan bertan bakarrik, eta purrati informazioakin osatu noen. Eta nik uste, interesgarria izazala, bintzat jasoten feedbackak hori transmitidu duz. Eta orduan zosketatzen duzunak, touch want izena du, ez? Bai, hori zosketatu da, irazle urtesan. Behan du gatoz. Urrengoako, abixatu, bai. Eta nolako da, touch want da? Zein da bere ezaugarriak, ze materiala da, zertarako balio du? Jostailu honek, mota honetako jostailuak, datoz danak, 60. hamarkadan sortu zen jostailu baten evoluzio moduan. Bere momentuan, Itachi deitzen den enpresa japoniar batek, sortu zaben Magic Wand deitzen den jostailu bat, esan duen moduan, dokona mikrofono itxuria. Hau da, imagina biozue burua handi bat, eta mango batei lortuta. Orduan, bere estimulazio gunia ero, izango da beti kanpo estimulazioa, azkenean ez daudelako gorputz barruan sartzeko diseinauta. Eta horrek emuten dut azkenien daukone anistasun dana, gaur egun masturbadoren moruan erabilileiken moruen, gorputzeko giharrak soltatzeko, ero lepoko minak arintzeko berabilileikela.
Orduan nik uste dut hori dela bere xarmarik handixena. eta personalki da gehien gustotan jaten jostailunetarikoa. Eta, beraz, hauetan sortu helburu plazerrerako hau sortu zen. Printzipioz behintzat, esan duten moduan, markak atara zauen muskuluendako masajea bat moduan, kontrakturak eta askatzeko. Baina, klaro, olako gauza bat hartzen duzunean, norbaitxe egun baten esan gara, kontrakturak igual hankartien dauzketa porra eta solteta jaten. Eta holaxe. Bai, egisa da, historia oso kuriosua dela, sortu zan, hori, berez, esan da, giarretarako masajadore moduan sortu bazan be, eta kontsumitzaile kasu honetan emakumiek, emun zotzen beste erabilera bat, nire ustez guzti zilegi izana, baina horrek eruen zauen marka berai, eruen zotzan bere produktu ezagunenetik bere izenak entzera. Zezaten zauen, zela egomian ere izena olako gauza obszeno baten edo ez dakitzu, kuriosua. Eta pentsatzen dut, hau ere teknologiarekin bat eginez, bere eraldaketak ere izan dituela, ez? Ze joera dago? Nora aldera edo abitzen ari gara raste jostailu hauekin? Esaten motute gisa, ez daukot oso argi. Adibidez, kasu honen... Baina esan gotu segatik. Kasu honetan, esan dutzueten jatorria, Magic Wand izeneko hause, irudikatibiozu gauza oso handi bat moduan. Konektatzen zala bere momentuan, korronte elektrikora bazan gauzat, entxufe duna, eta erosten duzu moduan, batidora bat eukitzen moduan, basakotzen masajeatzaile bat. Gerora, adibidez, marka konkretu honek kablia galdu zauen lehen galdiz 2015 garren urtean, orduan sortu zen bere berzino rekargablia, baina ordura arte eta gaur egun behon diokan, entxufia daukone modeluak jarraiketan da bizeten oso asko erosten den produktua. Eta gero, nik ustot, badauela adibidez, joera, egon zan momentu bat, jostailuak danak tabu ziena, edo, eskutuko gauza bat zan, vibradora bat eukitzea, orduan bilatzen zan, gauza txikixiak izatia, ez? Hori olakotxe mini vibradorak edo balak eta itzea jake. Dildoak ere izan zei edo gauza berdina da? Ez, dildua da, erderaz itzulpenik ez dako nitz bat, gure dagoena esan, da, jostailu seksualak ez dakona vibraziorik. Osa, sakil formadun, falo intxuradun, masturbadore bat, hori litzake. Vibrazio azkenean da, vibratzen da edo zer. Hori da. Telefonoare bai. Hori da. Askotan jotzen du horrekin, baina ondo da hori nik adibidez ez nuen garbi. Baina, kuriosua, ze hau dana datorez, gure bokabularixotik derrigorrezkoa dela, mesedez gaur egun 2021 garren urtien gauz, eta mesedez ez erabili gehiago konsoladore hitza, eskerrik asko. Festarako gehiago erabili daiteke konsolatzeoko baino, ez? Konsoladore hori nundik dator? Ze zarkituta gatu da nitzoin. Ze pentsakeratik? Baina ez izu pentsau, ez da inzarkituta geratu, ze gaur egun erabiltzen da. Eta nundi ator, azkenien momentu baten, naizta, esan duen moduan, ez, tabua zan vibradore bat eukitxea, baina emakume geixenek bat eukien etxien. Eta hori beti egonda lotuta, zaatiakotzu vibradorat, bastakotzelako albuen gizon bat, seksualki beteko zauena, orduan, erosten duzu aparato bat, konsoletako sekarosaz bakarrik. Kotxaua, neskazarra eta kontsoladorekin. Seguramente asko zoriontxua izango zan, momentu hartan eskonduta eusen beste asko baino. Baina, bueno. Eta hori xe, esaten ebilena, ez? Txikitsu hauak zeuzen apurratoan augero, baina gero ikusten du, adibidez, 2019 Satisfyerrak eukizamen buma, eta Satisfyerra ez da, oso bat, txikitsua. Ez da txikia. Eta ez txikilla, ez harina, ez, oso da gauzat, da presentzia dukona. Orduan nik uste dut, azkenien jostailuena eta geixo berbaitzen goilazen enean, bat eukitzia inolako lotzaik eraginak ez dagoeniz, da apurat guztuen araberakoa, gure oso handixoa, gure oso txikitsua. Hori bai, argi gulote euki, handixo baizetiak, ez dauela zuzenki gura esan, placer handixoa zorrara zikotzunik. Askotan bada, como, handixena hobeto, eske olako txikitsua bat, eta gaur egundaz, vibradora oso txikitsuak, potentzia oso handixoa daukenak. Nik Satisfyerra buruz galdetu nahi nun, izan da, zu aditua zainean, iraultza bat. Aditua zea, guretzako aditua zea. Hemen. Izan da iraultza bat jostailu erotikoen munduan? Nik esango nuke baietz, baina ez bakarrik
hostailu erotikoen munduan. Ze oinarte egon garen, berbaitzen egon garen moduen, Magic Wand zan modelu horrena, gero 2000 garren urtia zizanean, oso famatu izan Rabbit erako vibradora, honek die klitoris handako eta vaginarako bi estimulatzaile batera batzen dituen hostailuak. Orduan, iraldaketak ero iraultzak bai egon die hostailuen historian, baina satisfyerrak ekarri dau hori kafe bat hartzen gabitzen bitxartian izgai izatiak. Eta hori lehen esan pasetan. Eta nik ez dakit, baina nik adibes esanike esan gauza bat igual kuadriakoekin eta ez da, izan gauza bat beti aldosuna, indanik berba. Eta bapatien noin zan, que guapo, satisfaira erosi, ikusiko zuze guai. Bai. Gomendatu izan gara, bai, gure elkarren artean. Bai, ahosa okuak asko funtzionau dau, naturalki tratau dan gai bat izen dalako, eta orduan horrek ekarria bazkenian, gure masturbazioa maira ekartia, eta ez hori bakarrik, baizik eta zehaztia gure burua masturbatzeko ez duela bihar vagina barruan esebez. Eta hori ere ez, orgasmo vaginalak direla, zein da klitorianoa, oren jartzen ari den aurpegia idoia da zeragarria. Ikusten ari ez danaren zat, horrela egin duela dardarizo bat, hola begiekin. Daue emoji bat berri xauen oso hona daukana marra bat eta begixako lakorutza begira. Horixe. Konta iguzu, zer dago gestu horren atzean? Keinu horren atzean. Ez dakit, azkenian nik ustot esan dutzueten modan, izan barik ni inuleko aditurik. Beti egon da gure gorputzai etiketak jarri biharra, eta gainera normalian gizonezkoen partetik. Ez da lege bat, baina bueno. Eta beti da, lehen entzutezan, eske ninaz klitoriana, eske ninaz vaginala. Eta orduan, egon die, badauzie esan da, ikerketa batzuk esasko horregati dagoelako ez jakintasuna, esaten dabena, jentiak esaten dauena, bere erako orgasmura heltzen diela vagina bidezko estimulazioagatik, da azkenien zeharka klitorisa estimulatzen dalako, baina barnek aldetik. Edo hori da, zona G, punto G estimulatzen dalako. Eta zer da punto G? Horbe bai dauz, beste ez daulako argi, ikerketa bat asaltzen da gara izen lehikela emakumezkuok badaukoela prostatan analogo bat, eta horren estimulazioak sortzen da bela, orduan, da egisa dala gauza bat, oso komplejua, ondiokan ez dagoena ganoraz ikertuta, esateko moduan, ez ninaz vaginala edo ninaz klitoriana. Da bastante, da zaila, zenmuten daudela modu bakarra heltzeko, orgasmora heltzeko, imaginau, ez dakit, badau pertsonak dauken abilezia titixak ikutziakin orgasmoatek leikenak. Eta pentsatzearekin bakarrik ere. Edo ametzetan. Ikutu gabe norbera. Horrek enbuten doa azkenen gizonezko hilotutako gauza bat izan dela, baina emakumezko bebe gai gare. Orduan, nik uste targi izan da, buruak daukola behintzat edo zereburuak daukola erantzunkizuna ondixea orgasmora heltzeko momentuan, eta ikerketa gehiago egonezien, nik uste hori dela geratu beharreko ideia nagusia. Eta zuk ustezu, guain komentatzen eginean, kontzeptu hauek gaizki erabiltzen ditugula, eta heziketa sexualaren faltagatik dela? Falta zaigu heziketa sexuala, ez dakite eskoletan edo etxean? Falta, ez dauku. Bai, ez da egon, ez da? Hori da, ez da. Orain arte behintzat. Ezin jako deitu heziketa sexuala, 2 urtetik behin, 2 orduko tailer bat eukitzera eskolan. Sentitzen dut, baina ezin da. Eta enbuten da, ez dakitzu, heziketa sexuala da gauza bat azibiako litzakena umiak garenetik. Azkenean, izaki bizidunak gara izaki erdera esaten dana, seres sexuados. Orduan, gu jaixoten garenetik eta hiltzen garen arte, sexualidadea da gure parte bat, eta ezin ja separau. Eta umetan sexualidadea bizitzeko dau modu bat, pubertadian beste bat, nerabezaroan beste bat, helduaruan beste bat, zahartzaruan beste bat, baina beti dau gurekin. Orduan, eukikoa gauke naturalidadea tratauta, eta, zoritxarrez, gure sozializazioa etxien azten da, gerora eskolak dauko bere papela. Orduan, faktore ezitzaile asko sartzen die hortan. Eta bide baliabide minimo batzuk, eta nik uste gaur egon gure gurasoek igualetza bila euki, baina, zorionez igual guraso bihurtzen garenean, bihurtzen bare, izango gare horren aldaketa horren bide. Akaso salto handia egon da, ez erezetik, informazio ezatik,
orain oso gazte eta berde direla, zumeak ere informazio eskuratu dezaketelako internet bidez, eta horrek akaso gauzak zaildu egiten ditu, ezta? Hor kritikotasun puntxu bat behar da, eta sekula baino beharrezkoagoa dela. Kuriosua da gainera, zaten dozuna, hain bertan izango da seguramente historian zehar eskura behintzat informazio geixen daukoen momentua, baina asko eukitze horrek ez tozku laguntzen, zuk esan duzu moda, zeka, jakin inbida, eukibida beste informazio bat eukibiozu, informazio hori zela baitz, filtrau alizateko eta geraketako egixak edo, bueno, entzat, oinarri bat daukien gauzetaz, fijatzeko, ez dakit, eta bestela, hori ez dauenez, dauku kalian jentia esaten, edurra dana plastikua. eta holako txega, informazio mila dau, eta orduan, ez da inerreixa, eta ikusten duzu, oine informazio pila bat adibidez, ez da, sexu bidez transmititzen dien infekzioi buruz. Eta aldiz, oin bertan, edo azkenen gurtietan, sekulako gorakada egon da hortan. Orduan, horrek ekarten dau pentsetia, danok teoria hobeintzat badakigu, baina gero praktikara eruate horretan, hor dau, desajusten moduko bat, ze gero hori zifretan eta ez da isladatzen. Así que, bueno, irudikatzen dut horrekiko dabela zela baitxeko, esateko eukiko dabela, hori, informazio hori, gertuko bide batetik jasotzia, eta ez dakit. Eske azkenean konfiantzazko iturri batetik gainera, ez? Ez edo zeinek esan da, edo zeinerata engarazita. Oin bertan, gurasuen gana junezkero eta hola, normalen gurasuekin dauken, depende ze harraman mota dakotzen, baina ez da izaten olako gaixetako, osagaiei buruz informazioa lortzeko joten duzun iturrira. Eta igual jokozu, zeureko adarriako beste batena, berak ikusi dauela, ez dakize zoritxarrez, ez dakize porno pelikula, eta esan dau, hau inbida holaxe. Eta orduan geraketa jaku golan, eta astutxe jaku pornua, Spiderman-dan moguan, fikzioak arri dela. Eta gaina batzutan ere, era agresibo batean, ez, azaltzen dituela harremanak, beti ere gaina menpekotasunean, adierazten dela, emakumea beti menpekotasun batean, ez, azaltzen delarik. Hori da, transmititzen ditu balore oso oker batzuk. Beste asko, guretzan, hor barruan dana topatzia, egongo da etikoak dien pelikula batzuk, egongo da moduan etikoak dan informazio, da zilegitasuna ondixo emunal jakun bat. Osasuna, ez? Osasuna bere kontzeptu zabalenean ulertuta. Gertatzen zaizu zuri bileratan, argitu behar dugu, guain ezin dituzela bilerak egin? Zoritxarrez ez. Baino, zuzeneko salmenta egiten ari zara. Hori da, bai, neiken bakarrazkinen ondiokan aktibo mantentzeko edo, da alatabe, baten nere gana joten badau, nik nere, ez da izu zintzotasun danakin saiatuko naz orientatzen, ero asesoratzen, eta hori, zuk esan duzun moduan, eta nek ikusten bot, eskatzen doztanak benetan, nik eskenien naikenak ez daula bere biharrak asetzen, ez dutzat salduko gauza bat ez dana hortara. Baina, bueno, egoketu aburrati, dana hobetzen dan. Galdetu nahi nuna zan, bilera hauetan gertatzen zaizun, agian, bilerak eskatzen dizkizutela produktuak ezagutzeko, eta bukatzen duzula, aholkularitza gehiago egiten produktu salmenta baino. Esango nauke hori pasau da dala gauza konteindotela. O behintzat nire sensazioa hori izaten da. Nire helburua beti nisaiatzen az divulgazioa izatia, ez azkenean. Eta kuriosua da, ze nik bilera honek aurrera baten ditu, bilera talerrero, eta nik ez nien asegon sekula eta persex bilera baten. Orduan, nik transmititzen dut, edo nik itzen ditut bilerak, niri jasotzia gustako jaten moduan. Eta kurioso da, ze bai jasotzen duzu feedback hori, nik beti galdetzen dut, baten bat egon da lehena, eta eskenien, esaten dututena, nik ez dokot zerekin alderatu nire burua. Eta jente asko esaten duztana da, guegon gitzen, ez da despedida baten, edo jai baten, ez dakizer, eta garek erakutzen zozkun, olako, ez dakize aparatu erraldoi, eta eta erosi, porque, da superrona. Ez da nire helburua. Eta esaten dututena, sortzen dan askotan, sortzen dien konversazioa, sortzen dien galderak, eta deskubritzen dien gauzak, daneri gaixen beteten doztana, eta bukatzen tenean bilerak beti esaten dut, zuetako baten batek zezer berrexo ikasten badau, netako ederto. Horentxe komentatu duzuna gainera, ez? Askotan nola egiten dira horrelako bilerak ez benetan ezagutza bat nahi dalako, baizik eta guazen tonto nahitea. Hori da. Hau da, sexualitatea tontotzat hartzen dugu. Barre. Gainean norbait ezkondu behar danean, esan nahi dut, ze kontzeptu dauke gure sexualitatearen inguruan, osasuna izateaz
aratago esan nahi dut, beti ere txikitkerietan eta tontakerietan akaso gelditzen garelarik, ez? Nik irudikatzen dut hori etorrela ikela lotzatik edo, ez azkenian lotza emoten duz nire lagunekin horrena berba itxia, orduan, zela ningot berba lagunekin horrena, alkola eta barre hartien, inoke inorre serixo hartu barik edo, galdera batzuken nahi dutena galdetu, baina, como que no quiere la cosa, erantzuten duzten, baina da, holan, ez dakit nik ez dut euki egoera horretako zerarik, bai, badauze talde batzuk aski hau dauzenak, ero bai dauzela igual modu jaikor batioan, ez da lain zerixo etxe baten, sofa baten jarritxa, baina alatabe nik ustot ez dala sortzen zera hori, eta dana seriotasunez hartzen dan, o niri bintzat pasau gatena. Imaginatzen dut, danon artian sortzen dan, esan da, giroa edo. Girua, hori da barkatu jaten urtetzen. Girua moduko dela, eta, bueno, hori, danone esku dau, eta hori, beti ez da urtetzen olako ondo. Euki danetik pasabizan jat, baina, bueno, nik uste orokorrian helburua betetzen diela. Jende aldua izaten hasi da. Esan dezakegu hori. Ez pentsau, gero gainera, askotan ahaztu itxegat, ez dut galdetzen banamanan zea dindaukon bakoitzek, baina, bueno, gutxi gora berakua, eta euki izan dut, hori 20 urteko tarteko jentia, edo 60 ingurukuak, eta kuriosua da, ze askotan galderako zoantzerako izeten dira. Bai. Ara? Osa, bai, hori kurioso da, ez dakit. Osa, benetan adinak ez dauko nik uste zuzeneko eraginek. Edo, pentsa dezakegu hor, erdibidean ez dalago egon behar bezalako eziketarik, ez? Hori da. Duela hainbeste jaiozirenek eta egungoak. Eske azkenian itxendien galderak danak die hori, gauza berrixak deskubritzera bideratutakoak, ero esperientzia berrixak esperimentatzera, ero dana da horrekin lotuta, ez esango egoten da. Eta nik galdetu nahi nizun, bueno, txoin, gure galdera pribatuak egin daitezke? Jakina. Gu oso irekiegea. Bai, mesedez. Bota. Oain lotxatu naiz. Ez emakumea, hau babes leku bada. Zu pentsau, nik kontatzen dutela gaur egun vampiroi buruzko telesailak ikusten ditu dala, mesedez. Beak hori bota ostean, Bai, txoin, bidagauza bat ingo deu. Ari dira Twitchlariak, iduia, igual ez dakizu, baina Twitchen gaude. Ez nekixen. Momentu hontan. Eta gure Twitchlariak ari dira hemen, gure txatean, arratsaldean esaten, eta ez ditugu agurtu, barkatu nere akatsa, haupa denoi, Riberrock, Arto Beltz, Marko, Ede, Axuri Beltza, denak, eta galdera bat indute. A ber, ba. Inigo ez da zuekin mutikoak ez baitute bere lekurik gai hontan? Ez. Ez da kasua. Ez da hoi kasua. Kasualidadea izan da. Argiten behar deu, kasualidadea da. Bai. Inigok ezintzunean, edo ez du egon nahi. Edo euskalo zergatik, baino... Ez dakigu nun dagoen. Gaia ez dago lotuta... Baino, kasualidadea izan da... Guztiz. De hecho, usten bostazu esaten... Bai. Eukidoten bilera danetatik, nik hobeto pasatzen dutena, die mixtuak. Mixtuak, asko ze saltxatu biperre jo. Asko aberazgarrizoa danontzat. Beti be ezagunak dienian, osagurote esan nireike gauza, konfiantza bat egon bida pertsona horrein artean, baina emakumezkoak izan, bai gizonezkoak izan. Egisa da, hasieran komentatu den moduan, emakumezko guatzen garenean, sortzen da beste giro moduko bat, baina eta bonian hori, mixtuak eta izaten dienen, azkenen interesa dau, bai norbena sexualidad ezagutzeko, bai parekuana. Orduan, izaten da oso aberazgarrixa. Así que urrengo baten trakil, inigok maixen dekua, vamos. Inolako problema barik. Hirugarren kafe bat hartuko deu, eta inigo menongoa, eta zuek, Twitchlariok, zuek ere galderak egin nahi behituzue, hemen txatean galdetu beldurrik gabe, Idoia, zu, esan duzu, erizaina zara, eta hilerokoaren kontuetan ere... aritu zara, landu dituzu. Bai, formakuntza bat itxeko aukera eukinaben, eta hilerokoan ezitzaile izateko, titulu ere mususten zela, papel gainen oso ondo geraketan da nabakitzue. Eta hori bai dela tabua, esango zenuke... Tabua baino esango nen ez ezaguna. Ez ezaguna. Ze emakumezkoek jasaten duen beste gauza asko moduan, normaltzat jotzen da, normaltzat ez dien gauzak. Eta oikua izatiak ez dauna izan normala edo sasuntxua danik, ez? Mina iburuz ingeiken, inbageike berba ero. Horrati da kuriosua, ez? Bueno,
bai nik ustot gutxinaka, esan duen moduan, hostalioen asuntua eta izen leiken moduan, nahi dut pentsau edo, ze, klaro, ja eskola garaixen ez nau eta ez dakite zelan bizitzen dan bertan, baina nahi dut pentsau, tanpoiak eta konpresak aldatzera soia zenian komunera ja ez diala eruaten droga moan poltsikoan gordeta. Bida gauza bat kontatuko dizut. Pasadana aste honetan Bigoko unibertsitatean. Bigoko unibertsitateko ikasle elkarte batek bere intentzio, ez zigu bere intentzioak zalantzan ez ditugu jarriko, baina intentzionarekin ekimen bat proposatu zuten, eta bereiek esate zuten azan, behar balin baduzu edo tanpoia edo konpresa edo emakumentzako hilekua jasotzeko, hileko daukaten pertsonentzako produktuak, jun irakasle baten gana, edo garbitzaileen gana, edo unibertsitateko langileen gana, eta eskatu boligrafo morea. Broma. Benetan? Asteontako kontua da. Eta eskatu boligrafo morea, eta orduan irakasleko langilek badakite boligrafo moreak esan nahi duela, edo tanpoia edo konpresa edo horrelako zerbait, eta emango dizute. Bueno. Asteontako kontua da. Bale, olako gauzak ez daue laguntzen. Eta dana dau oso ondo, benetan nebilen esaten, hala ze ondo, eta esan duzun erarte, esan boligrafo morea. Ai ama, benetan. Ze gaizki. Horren aurrean, ez oinoku, leheno komentatu duzunean, nahi pasatzen zait, ez daukat inongo arazorik esateko, adibidez, ez? Eukitzen detenean, edo, regla, hierokoa, edo zer gauza dela. Esan itzen dut, gaina propio esaten dut. Ez dut esan gaine, ozin pertsonarekin, ez, hori baiten intimidadea, hortu nahi detenarekin partekatu dezaket, baino batzutan ere gustatzen zait, hori normaltasunez hartzea. Baina, konpresa bat, edo tanpoi bat hartzen bat eskutan, kontuatzeako, hainaiz dia txiki sartuta eskun, da korrika baten, nola zerbait txarra ingo banu ez dela, eta errepente ikusten duen ere burua, eta esaten, baitena favorez, eta naiz konturatzen, hau da, automatikoki txertatuta daukan ere buruan. Oso errotuta daukagu. Oso errotuta. Da gauza bat zoritxarrez, gure holan jaso duguena, eta horrako gauzak aldatzea oso zaila izaten. Edo espresioak ez gaixo nago, eta horrelako, eta nik askotan esaten dit, gaixo, zu oso sasuntxu, zaude horregatik daukazuna. Eta horrek, hori da gauzat, ez dana ezagutzen edo, eta da, hilekua, tensinua, ero temperaturia dan moduan, beste bizizeinu bat dala. Eta hileku eukitziak nahi dago esan, gauzak ondo doia zela. Orokorrean gero, minak eta alde batera utitxa, baina hilekua eukitzeko gai baldin bada zeure gorputza, nahi dago esan, energia nahikoa daukola, hormonen igo eta jeitxiera horrek itxoko, eta hilekua gertatzeko, orduan. Ondo, beti da notizi berri ona. Bai. Eta aipatu behar dut, kontatu dudan bezala, Bigoko unibertsitateko kontu hau, kendu zutela kanpaina hau zabaltzeko gaina kartel batzuk egin zituzten, eta kendu zituzten, ze jendea sareetan ohartu zen, kexatu zen, unibertsitateko talde feminista ere kexatu zen, ze hau etzan berez unibertsitatearen ekimen bat, unibertsitateko ikasle talde baten ekimen zen, eta kendu zuten, baina bai, sareetan kendu zaien boligrafuan asuntuagatik? Hoi da, bai. Guk hemen komentatzen genuen bezala, jendeak esatu zen, esateko, eske horrela etzea guztiz kontrako lortzen ari zauzta normalizazioa. Honek ez gaitu laguntzen. Ez zabatu egiten gaitu, ez? Beti ere berkutatze prozesu horretan. Eta gainera, egiten badituzu pantxinak eta kartelak eta mundu guztiak balin badaki boligrafo moreak, hau esan nahi dula, boligrafo morea eskatzen balin baduzu. Ja berriro estigmatizauta. Berriro, eta mundu guztiak ja badaki zaren eskatzen. Eta kendu dute badagoelako sareetan baita mugimendu bat, eta ez dakitzu, horren parte izango zen, nola zuk badaukazun zure Instagrameko kontua, ez dakit, kontzientziatzeko eta gauza hauetaz kexatzeko eta gauza hauetaz ez da kritikatzeko, baina irakasteko eta pixkat hezkuntza hori zabaltzeko, azkeneko urtetan badago, ez da, sare sozialetan tendentzia hori de, hau gaizki dago eta honengatik dago gaizki. Gaizki eta gero baita, soluzioak ere ematen direla, ez? Ez da bakarrik kritika moduan, baizik eta esan, begira, hau horrela baino, zergatik ez dugu horrela egiten, ez da? Nik uste dut, lagungarrixena kasu hontan azkenien dela ikusgarritasuna emotia. Eta, telebistan eta normaltasun ez urteten die, tanpoien eta konpresen esan da, iragarkixak. Baina eske,
Ilekoa ez da urdina. Hori esan behar dizu, baina ez gara pitufoak. Eta are gutxi hau, nik behintzat ilekoa, ilekoa torte jatenean, aurreko egunetan espanaz ondibili eta sekulako mina jasaten ditut, orduan nahi duten azkenengo gauzia da tanpas bat jarri eta buruz bera olako. Txiribueltak ematen jarri. Normalien ez dut dukitzen gogorik hortarako. Eta oin esan duzula, aurrekoan entera honitzen, oine omen dau Netflixen edo oso fama hartu dauen telesail bat dela Los Bridges. Bai, ikusten dugu. Gossip Girl zarra. Hori da, baina eski horrela da, bai. Ba, irakurren aurreko baten, antzanez, kapitulo baten, protagonistetako bat komunera doia eta ileku agertzen da, eta gorri agertzen da, odola. Bai. Eta aste honetan beste batean bai, Firefly Lane oso gomendagarria baita, eta berdina saltzen da gaina praka txuri batean, hortxe. Dena, egon behar dena, gorriztatuta, eta esan nuen, oso ondo, jakina baietz, ez? Foko eta beste pertsonaiek nola... Bueno, beste emakume bat sartzen zen, beste emakume gazte bat, eta nazka bezala erabiltzen, adierazten zuen nazka, aurpegi jartzen zuen, eta beste aldiz, oso harro esaten zion, begira. Eta jartzen zion aurpegia horrean, ez? Orduan bi emakume hor, bata, pentsakera, entzineko pentsakerarekin naiz eta gazte izan, eta besteak ez, aurrez aurre jartzen zion esan ez begira, hau da. Yes? Hau ere ni naiz, eta zeitin axola, zer diozu, neo zer pentsatzen duzu. Nik benetan pentsetan dute, kasu honetan hori, ikusgarri itxasunak izango dala poliki behintzat honekin bukatuko dauenak, ez? Lan asko da itxeko, eta esaten dut, eta gugan aldaketatxoekin bidie, eta sobre todo guk hori transmititzen duenean, ez? Gaztiagoak dien perretzonei. Nahi dut pentsa belduko dara momentu bat. Eta gero, hilerokoa ere bai bere konpresiotasuna badu, esan nahi, eta aste bakoitzean desberdin sentitu gaitezke emakumeok, hau da, zer janari edo elikagai aukeratzen dugun ere kontutan izan beharko genuke, nola egiten dugun lo, ze aktibitate, esan nahi, hor badago, ez? Asko zer jakina, eta osasunarekin lotutagoena. Importantien esango nauke dala, guk behintzat, behintzat, sinisten dan gauza da, hilekua dala gauza eta islaua. Zagitu, dala gauza bat, hilabetian behin pasatan dana, kasu hortan behitu, oin hilekua hitza, azkenen euskeraz da, eta daukoen hitz bakarra baina. Nire kasuan adibidez ez da egokintzen, nik ez dakot hilekua, hilero. Nik hilabetia, urtea dauzko 12 hilabete, baina nik ez dauzko 12 hileko. Imaginatu dut nimoan jente asko. Baina, bueno, esken menstruazio hitza be oso politia ez da. Zoritxarrez, baina, bueno. Eta gogorra egiten da, ez? Esateko garaian, auskatzeko garaian. Bai, ez dakit, baina, bueno, igual duto. Astu jasen ebilen esaten, imaginau. Ez, nik uste komentatzen nahi zinela hori, egunak berak, komentatu dizut, aste bakoitza ere desberdin izaten dela, ez? Hileroko bakoitza dela mundu bat. Hori da, baina... Eta obario bakoitzare bai, ez da berdina. Ez, hori... Hori da? Oia, konta iguzu favorez. Bueno, esaten ebilen moduan. Tarteka, Edatuta dauzen pentsakerak, ez? Bat da, hori, zuk esan duzu moduan, hilabete bakoitzean, hilekua etortzen den bakoitzero, obario batetik askatzen da obulu bat. Eta hori ez da holaxe. Ez da erloju bat esaten da bena. Hilabete hau bestia. Ez, guztizko hori mito bada. Gauzia da gainera, obulazioa gertatzen den momentu esaktua badauze gorputzeko adierazle batzuk begiratu lehizkela, baina horre beti emongo duzku data edo momentu holan orientatibo bat. Jakitzeko zen momentutan obulau duen, inbiko gauke hilabete oso baten ziar, X denboran ziar, ekografia bat egunero, eta karo, hori ez da oso biablia. Ez. Baina, eta hori, eta gero nebilena esaten, ez, hilekua ez dana gauza bat aislaua, ez da gauza gertatzen dana X denporatan, eratzen tal, hilekua daukot. Ez, hilekua ziklo baten parte da, horregatik esan komentatu zuna astiena eta aste bakoitzak, edo, fase bakoitzak bere garrantzia dauko, bere ezaugarrixoak dauzko, eta horren aurren guk modu baten edo beste baten erantzun geike. Eta nire askotu gustatzen, oso kuriosu da ez, askotan esan dugu, ez naz nidia hormonak. Ez hormona dauzkat altzea duta. Ez dia hormonak, zara zu. Eta hormona horrek, zure parte dien moduan, zuk dukotzu. Lau fase, zure zikluan ziar, eta danetan zara zu. Eta punto. Eta zuzara ninean, hormona batzuk dituzu gehiago gutxiago, zure bizipenen kin alderatuta, eta zure pentsakerak, eta guzti horrek ere kimikoki ere gure erantzuna duke. Gauzia da, olako esamoldiek, eragiten da bilena da, gure arrostasun bat eragitia, gure barneko prozesu bati, emuten dotzau, kanporatzeko, oitxuria ero, dio hormonak, hormonak zeu zara. Eta, orduan, zeure
zikloan zehar jasaten duzun gora bera danak guzti zilegi die, eta ez dakotzu inoi arrazoiak emon beharrik. Egun baten egotiarren hemen goixen, eta horrengoan hor behien. Eta esan zeike, baiz, nik uste dala ogula bindotelako ero ez, baina jakin guzti zilegi dela, eta hori esala zu. Ez dala hormoa, ez dakitzu. Esan du. Esan du, eta gaina honekin bukatu behar du, ze denbora aurrera doa, eta agur esan behar dizeo. Ja, Hirugarren kafe bat mesede. Hirugarren kafe bat hartuko. Eta laugarren bat, eta bosgarren bat. Jo, esan biot, ez nekixela bentsu bukatzen zala, baina itxialdin moruan, uste dut, bueno, perfecto, geratua, perfecto. Oso goran. Aizan da, itzain gabe, baina ulermen kolektibo bat, maiteut kolektibo bat euki deun bezala, ulermen kolektibo bat euki deu, eta horrela bukatu behar deu. Eskerrik asko, Idoia. Sareetan zu jaritzeko? Esla da, Instagramian xarma_bilerak kontuatzian nau, eta gero Facebooka beba dago, baina importantiena nik uste gaur egun ja Instagrama da bakizu. Idoia gurtzen dugu, baina guk gauza asko dauzkagu kontatzeko eta laizter bueltatuko gara. Irratia. Novela beltza irakurtzen duenak badaki, genero horrek baduela zerbait harrapatzen zaituena, zenbat kostatzen den beste irakurketa batzuetara salto egitea. Halako zerbait gertatu zaio Miren Gorratxetegiri sortzaile gizan ere. 33 ezkil bere lehen eleberrian beltzetik jo zuen, eta ahaleginak egin baditu ere bere sormen lanetan beste genero batzuetatik jotzeko, beltzetik etorri zaio Sotoan Gordeak bigarren eleberria ere. Lehenengo eleberria eta gero egin nitu saiakerak edo nahi probatu ez, agian beste zerbait, baina azkenen martxa hartu eta aurrera joan dena berriro ere novela beltza izan da. Eta hori beltza bekaren eskutik, uste eta asko eta pentsatzen nuena, baina gehiago batetik hori ez, neure burua eramaten nuen konparaketak egitera, aurrekoan nago ikusi, orain zerbait ezberdina egin behar zenuke, ez egituran bakarrik, ez kontatzen direnak ere badute antzekotasuna, aurrekoan ere sekretuak zeuden, familiako tirabirak, eta hemen ere badaude alakoak, markoa desberdina izan arren, eta nik uste izaera desberdina dutela, baina bai, ez, eramaten zidan neure burua konparatzera aurrekoekin. Eta gero, espektatibak ere bai, ez, aurrekoak oso harrera ona izan zuen, eta zalantza horiek sortzen zitzaizkidan, oraingoak ere izango ote du, ez du. Ez dakit, nik uste, azkematen liburu guztiek behar dute irakurlea engantxatze hori, ez, baina novela beltzak agian areta gehiago eskatzen du hori, irakurlea protagonisten azalean sartzea, eta jakin min horrek harrapaladan horriak pasa eta amaieraraino irakurtaraztea nik uste. Bianako mahastietara garamatza lan berrian idazle Azpeitiarrak liburuaren azal koloreak iragartzen digun moduan ardoa eta odola uztartzen dituen eleberrian. Nora eta Alexek osatutako bikotea da kontakizunaren ardatza, Norak Sotoan Gordeak nahi lituzkeen familiako sekretuak argia ikusiko dute pixkanaka Alex bikotearen jakin minak bultzatuta. 3 hamarkadetan zehar saltoka garamatza Gorrotxategik Noraren iraganeko sekretuak eta egungo ezinegonak korapilatuz. Astelenetik ostiralera, arratsaldeko 6-etatik 7-etara. Kultur tartea, naiz irratian. Eta orain, Zaldibarreko auziari buruz hitz egin behar dugu. Bai, hala da. June Amaia. Hau zuena da. Azken egunetan oso presente egon den gai bat da Zaldibarko gaia eta gaurko efemeridea ere bada. Izan ere asteburuan urtea bete da Berter Recycling enpresa kudeatzen duen Zaldibarko zabortegian luizia gertatu zenetik, eta gaurko egunez lindano egon zitekela ohartarazi zuten ekologistak martxan sareak. Egun haietan gertatutakoa ondo azaltzeko egunez egun joango gara. Hau izan zen Euskadi Irratian hondamendia gertatu eta lehen albistea.
AP8 autobidea erabat itxita dagoelako Zaldibar parean. Segurtasun sailak berri eman digunez, mendi magalaren zati bat behera etorri da eta erabat itxi dute, esan bezala Zaldibar pare horretan AP8 autobidea. Segurtasun sailak adierazi digunez, oraindik ez dakite pertsonaren bat harrapatuta gelditu den edo ez inguru horretan. Otsailak 6ean Zaldibarko zabortegia behera etorri zen eta bi langile, Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran, hondakinen azpian harrapatuta geratu ziren. Hurrengo eguneko goizeko ordu bat arte langileen bilaketan jardun zuten, baina amiantoa topatu zutenez bilaketa eten behar izan zuten. Hala ere, egunean zehar geologoek lurra aztertu zuten eta arratsaldeko 7etan langileak bilatzen hasi ziren berriz. Otsailaren 7tik 8irako gauean sutea piztu zen zaborteriaren goialdean eta suhiltzaileek ezin zuten iritsi suteraino eta egunek aurrera egin ala suteak bertan jarraitzen zuen. 8ko goizean bilaketa lanak hasi zituzten, baina eguerdiko ordu biak aldera berriro eten zituzten. Zabortegiaren kudeaketan zuden hainbat irregulartasun barkatu jakin ziren. Gaurko egunez, aipatu bezala, lindanoa egon zitekeela ohartarazi zuen ekologistak martxan taldeak, naiz eta Jaurlaritzak hori ukatu egin zuen. Gainera, suteari aurre egiteko Kantabriatik helikoptero bat eraman zuten ura botatzeko, baina ez zuten itzaltzea lortu. Otsailaren 10ean berriro bilaketa lanak martxan jarri zituzten, baina lurraren ezegonkortasunaren ondorioz berriro eten behar izan zituzten lanak 3. aldiz. Zabortegiko irregulartasun gehiago azaldu ziren. Bestalde, egun honetan azaldu ziren lehenengo aldiz Eusko Jaurlaritzako agintari eta arduradunak prentsaren aurrean. Iñaki Arriola ingurumen sailburua eta Estefania Beltran de Heredia segurtasun sailburua agertu ziren. Arriolak Berter Recycling enpresari egokitu zion erantzukizuna. Otsailaren 11ean Zaldibar eta inguruko herriek Zaldibar argitu plataforma sortu zuten. Eta hurrengo egunetan zehar mobilizazioak, agerraldiak eta manifestazioak antolatu zituzten. Horrez gain, Durangoko epaitegiak Luizia argitzeko ikerketa abiatu zuen. Hurrengo egunean, Arriola eta Beltran de Hereda sailburuak Urkullurekin agertu ziren zabortegian. Sua itzaltzeko beste saiakera bat egin zuten robot batek ideatutako makina batekin, baina ez zuten ezer lortu. Berter eta Jaurlaritza lehen aldiz bildu ziren orduan. Berter Recycling enpresari zigor txostena ireki zion hilaren 13an Jaurlaritzak, aurreko urtean antzemandako irregulartasunengatik. 14ean, Iñaki Berraondo, osasun sailburu ordeak eta Juan Jose Aurreko etxea osasun publikorako zuzendariak, jakinarazi zuten hiriguneetan normala dena baino 40-50 aldiz dioxina gehiago zeudela airean. Eta eskatu zieten inguruko herritarrei etxeak ahalik eta gutxien aireztatzeko eta kalean esfortzu fisiko handirik edo kirolik ez egiteko. Otsailaren 15ean lurra egonkortzen hasi ziren bilaketa lanekin eta sua itzaltzen saiatzen jarraitzeko. Zaldibar argitu plataformak deituriko manifestazio jendetsua izan zen orduan Zaldibarren eta 5.000 herritar inguru elkartu ziren gertatutakoa argitzeko eskatzeko. Otsailaren 16ean sugarretara hurbiltzea lortu zuten suhiltzaileek eta sua itotzen hasi ziren. Otsailaren 18ean legebiltzarrean agerraldia egin zuten Arriolak, Beltran de Herediak eta Urkulluk.
Maria Jesus San Jose lan sailburua eta Nekane Murga osasun sailburuarekin batera. Jaurlaritzak akatsak onartu zituen, baina adierazi zuen Berter enpresa dela zabortegiaren segurtasunaren arduraduna. Hurrengo egunean, zabortegitik ateratzen zituzten hondakinak eramateko alternatibak aztertu zituzten. Espainiako autonomia erkidego batzuetara eramatea izan zen egin zuzen alternatiba hauetako bat, Gipuzkoa, Araba eta Bizkaiako zabortegietan lekurik ez baitzegoen. Otsailak 20an, Zaldibarko Luiziak harrapatutako bi langileak bilatzeko lanak erreskatatzeko bigarren gunea zabaldu zuten, eta arratsaldeko 5:00 sutea erabat itzaltzea lortu zuten. Baina 5 ordu beranduago berriz piztu zen sua. 21an beste zigor txosten bat irekizion Jaurlaritzak Berter Recyclingi, enpresa horrek aurretik zituen pitzadurei buruz abisurik ez emateagatik. Otsailaren 26an, erakunde arteko koordinazio mailak bukatutzat eman zuen bere zeregina, eta ingurumen eta segurtasun sailek osatutako talde teknikoak egin zuen lanen jarraipena. Bestalde, Bizkaiko Foru Aldundia eta Zaldibarko, Ermuko eta Ibarko udalek jakinarazi zuten beren buruak akusazio gisa aztertuko zituztela hasi zen epaiketan. Martxoaren 3an, Joakin Beltranen senideek Beltranen eta Sololuzeren gorpuak bilatzeko lanen deskoordinazioa salatu zuten eskutitz baten bitartez. Martxoak 14an, COVID-19 dela eta alarma egoera ezarri zuten, eta Zaldibarren egiten ari ziren lanetan eragin nabarmena izan zuen horrek. Moteldu egin zen bilaketa. 15 egun geroago, operatibo osoa berriro martxan jarri zuten. Apirilaren 5ean, bilaketa lanetan Alberto Sololuzeren autoa aurkitu zuten hondakinen artean. Eta maiatzaren 14ean, Europako batzordeak Luizia ikertzea erabaki zuen jasotako informazioak funtzionamenduan gabezi nabarmenak azaltzen zituela azalduz. Uztailak 21ean, Zaldibarko zabortegiak kudeatzen duen Berter Recycling 2002 enpresako 30 kargu atxilotu zituen ertzaintzak, eta 2 egun beranduago epaileak arduragabekeriazko barkatu hilketa egotzi die Zaldibarko zabortegiko arduradunei, eta aske utzi zituen behin-behinean. Ikertuei pasaporteak kentzeko agindu zion magistratuak eta hilean behin agertu beharko zuten agintaritzaren aurrean. Abuztuaren 16ean giza-hezur bat aurkitu zuten zabortegian. Polizia zientifikoak baieztatu zuenez, 23 metroko sakoneran tela zinguratuta aurkitu zuten tibia pertsona batena zen. Hurrengo egunean giza-hezur gehiago aurkitu zituzten, eta haien ondoan objektu pertsonal batzuk. Hortik 2 egunera, gorpuzkiak Alberto Sololuzerenak zirela baieztatu zuten DNA probak. Zabortegiko Luizia gertatu zenetik, Zaldibar argitu plataformak bere borrokarekin jarraitzen du. Eta urtarrilaren 6ean salatu zuen gertatutakoaren aurrean inork ez zuela erantzukizunik hartu. Urtarrilaren 20ean Eusko Jaurlaritzak Berter Recycling enpresari egotzi zion Zaldibar inguruko gainazaleko eta lurpeko uretan sortutako kalteen erantzunkizuna. Enpresak kaltea konbideratzeko proiektu bat aurkeztu beharko zuen. Urtarrilaren 22an, Berter Recycling enpresak baztertu egin zuen Zaldibarko ingurumen kalteen erantzule bakar izatea.
eta inplikatutako beste eragile batzuk ere erantzule izan litezkeela erantsi zuen. Baina astebetera Durangoko epaitegiak abian jarri zuen Berte Recyclingen eta enpresako 3 arduradunen aurkako prozesua. Gaur egun erantzunkizunak argitu gabe daude oraindik, eta honen aurrean Beltranen familiak deitutako elkarretaratze batean, Solo Luze eta Beltran omendu zituzten, eta bigarrenaren gorpua aurkitu arte zabortegia ez zigilatzeko eskaera egin zuten. Margarita Robles Espainiako defentsa ministroak atzo egindako adierazpen batzuetan, Eusko Jaurlaritzari arpegiratu dio egindakoa gutxi zela eta armada erabiliz gero lana hobeto eta azkarrago egingo zutela. Honen aurrean Eusko Jaurlaritzak adierazpenak injustuak direla erantzun du eta zuzentzeko eskatu dio Roblesi. Urtebete ondoren argitu gabe jarraitzen duen kasua da hau. Aipatu bezala, Zaldibar argitu plataformak eta herritar askok elkartasuna erakutsi dute familiekin. Elkartasun honen adibide da Zaborrezko Munstroa abestia. Koka egin digu, gaua dira suzkoak, gezurra gari du. Nondik dator usaina zenbat izarratu, ez da arriskurik baina, leioak zarratu. Herriak, erantzunak, erantzunkizunak behar ditu. Zaldibar argitu herriak, erantzunak, erantzunkizunak behar ditu. Zaldibar argitu. Aberats poseak, miseria sortzen du, botere gozeak. Sortu dugun pozoia datorkigu bueltan, ez da kabitzen loia, alfombraz bietan. Herriak, Joaquin eta Alberto gertuko, etxeko behar ditu, Zaldibar argitu. Herriak, Joaquin eta Alberto gertuko, etxeko behar ditu, Zaldibar argitu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bueno, Junek
alde egin digu, baina eskerrik asko berari eta eskerrik asko Amaia gure reportajetxo hau prestatzagatik eta guk bigarren kafetik ere erantzukizunak nahi ditugu. Jakina baietz, hau ezin da horrela gelditu. Laizter itzuliko gara. Naiz irratia. Novela beltza irakurtzen duenak badaki, genero horrek baduela zerbait harrapatzen zaituena, zenbat kostatzen den beste irakurketa batzuetara salto egitea. Halako zerbait gertatu zaio Miren Gorratxetegiri sortzaile izan ere. 33 ezkil bere lehen eleberrian beltzetik jo zuen, eta aleginak egin baditu ere bere sormen lanetan beste genero batzuetatik jotzeko, beltzetik etorri zaio Sotoan Gordeak bigarren eleberria ere. Lehenengo eleberria eta gero egin nitu saiakerak edo nahi probatu ez agian beste zerbait, baina azkenen martxa hartu eta aurrera joan dena berriro ere novela beltza izan da. Eta hori beltza bekaren eskutik, uste eta asko eta pentsatzen nuena, baino gehiago batetik hori ez, neure burua eramaten nuen konparaketak egitera, aurrekoan nago duzu, orain zerbait ezberdina egin behar zenuke, ez egituran bakarrik, ez kontatzen direnak ere badute antzekotasuna, aurrekoan ere sekretuak zeuden, familiako tirabirak, eta hemen ere badaude alakoak, markoa desberdina izan arren, eta nik uste izaera desberdina dutela, baina bai, ez, eramaten zidan neure burua konparatzera aurrekoekin. Eta gero, espektatibak ere bai, ez? Aurrekoak oso harrera ona izan zuen, eta zalantza horiek sortzen zitzaizkidan, oraingoak ere izango ote du, ez du. Ez dakit, nik uste, azkematen liburu guztiek behar dute irakurlea engantxatze hori, ez? Baina novela beltzak agian areta gehiago eskatzen du hori, irakurlea protagonisten azalean sartzea, eta jakin min horrek, harrapaladan horriak pasa eta amaieraraino irakurtaraztea nik uste. Bianako mahastietara garamatza Lanberrian idazle Azpeitiarrak liburuaren azal koloreak iragartzen digun moduan, ardoa eta odola uztartzen dituen eleberrian. Nora eta Alexek osatutako bikotea da kontakizunaren ardatza, Norak Sotoan Gordeak nahi lituzkeen familiako sekretuak argia ikusiko dute pixkanaka Alex bikotearen jakin minak bultzatuta. 3 hamarkadetan zehar saltoka garamatza Gorrotxategik Noraren iraganeko sekretuak eta egungo ezinegonak korapilatuz. Astelenetik ostiralera, arratsaldeko 6-etatik 7-etara. Kultur tartea, Naiz irratian. Zer da, hau, Maitena? Hau, festa gogoa da. Jarri diazuta nintzen. Ze beharra dugun. Ez que zozketa daukago. Inauteri, zozketa. Inauterietako zozketa. Berriro errepikatuko dugu, egunero errepikatzen ari gara, zozketa daukagula hemen abian, eta ostegunean irabazlea esango dugula. Wow. Eta osteguna da... Ostegun gizen eguna, orduan... Gaino oso sari berezia dago, ezin dizuegu esan. Sari gizena. Gizena. Ostegun gizenako, sari potolo-potoloa. Eta horratzen dagoen norbaitek, bere burua seinalatu du, ni naiz saria. Ez Inigo, zuetzara saria. Zuetza potoloa. Etzea potoloa. Oraingoz. Bueno, venga, aitortu behar dugu, guk esan dugu hemen Inigo zago, non dago Inigo junin da, Inigo ez dugu hor parte hartuko, baina Inigo hor dago, Bai. Eta Inigo entzuten ari da hemendik. Guk esaten dugun guztia. Bai. Hor dago, nik uste inbidetan pixkapa dagoela, esaten du, bereiekin egon nahi dut, baino ezin naiz hor eseri, venga, hemen geldituko naiz, hola, gure goxotasun honetan. Entzun Inigo, zuk ezin duzu parte hartu zozketan, baina azalduko dugu nola hartu ezaketen parte gure entzuleak. Sartzen bazadete, gure sare sozialetan, adibidez hemen Instagramen, ez dakit ondo ikusiko zuen, baino hortxe dugu kutsatxoa jarrita, zuen mezuak idazteko. Ze jakin nahi deu? Zuen inauteritako abenturatxoak, anekdotak, bizipenak,
Dagoeneko norbaitek idatzi dugu esaten, kutsatxoan ez diola uzten kontatu nahi duen guztia kontatzeko. Anekdota luzea. Anekdota luzea. Orduan, ezin dula kutsatxo bidez kontatu, baino lasai bidali digu bere mezua, Eta zok ere bidele dezakezute, ze WhatsApp zenbakira ere idatzi dezakezute. Gure bigarren kafeko WhatsApp zenbakira. 688-722-444 telefono zenbakira. Eta ondo esan dut, asik etxalo Eman, goiuri, eman. Ez da gero Hori da Iñigo ez dagoelako eta presiopean ez zaude. Egia da. Gaur kolektoi botasun honetan zaude. Egia da. Hola egiten digola, mutur. Egia da, erraztasuna jartzen dizkiazu zuek ez Iñigoko ezela. Eske, zuek guai. Eta bueno, atzo iritsi zen mezu bat, eta etzen iritsi ez. Telefono zenbakira eta ez Instagram kontura. Nora ba? Twitch bidez. Iritsi zen. Zen moderno. Gure Twitchlariak. Eta irakurri ingo dugu. Begira. Gu behin Tolosako inauteritan ginen eta Azpeitin sokamuturren bukatu genuen. Eta inor guaindik ez daki oso ondo nondik noa heldu ginen. Wow. Sokatik tiraka, akaso, enteratuko dira. Ze txarra maitena. Horrelakoak entzun nahi ditugu. Horrelakoak, luzeagoak, motzagoak ez. Ez motzagoak ez, benetako abenturak, ezin dira. Xetasunak berdute historiek. Nasmenduz beteriko historiak izaten dira. Beraz luze edo behintzat ertain. Beraz, bidali, jakin nahi dugu, eta bueno, gauza bat esango dizut maitena, atzo Fariba Xeijan Uriartek bere anekdota bat kontatzu zuen, orduan agian igual zuk kontatu beharko duzu gaurkoa. Jo, ez zaite zer burura etortzen, benetan esateizuet, Ez da edo ez dudalako kontatu nahi. Ez, benetan ez zait ez zer etortzen. Eta seguro bat baino gehiago dudala, zeni Tolosako inauteritan, etorri naiz urte luzez, zeni pixka Tolosarra sentitzen naiz. Bai, hoi entzun dugu. Ni ona daun tokin horrea juten naiz, horren itzalea. Ez zait etortzen, katxiz. Pentsatuko dut. Buelta bat. Pentsatu eta badakizu gure saretan, telefono zenbakira, edo Twitch bidez kontatu dezakezu, eta agian ostegunean sari potolo bat eramango dut. Zuretzat izango da. Bueno, pentsatuko dut. In which I believe. Hear my Bueno, saria guk daukagu gure gonbidatuekin. Haze, akelarrea montatu duguna gaur gure bigarren kafean, emakumezkoen bigarren kafe honetan. Emakume profesional, emakume jatorrez, inguratuta gaude gaur, bereziki. Eta, bueno, atzean Celeste daukeula, Hear My Voice, abestiarekin. Urrengo gonbidatuaren inguruan hitz egingo dugu, eta bere proiektuaren inguruan. Esan behar dizuet, Artoteka hitzak bi esan nahi izan ohi dituela. Bata, Afrikako hegoaldean hazten den landarea dela esan dezakegu, baina bigarren adiera bat ere badu gu gaur izpide duguna. Frantsesetik datorkigun Artotek hitzatik zaigu ezagun, eta arte garaikideko bilduma esan nahi du. Kontzeptua bakarrik ez, karekin ere badugu horrelakorik duela gutxitikona Euskal Herrian. Artoteka proiektua eta plataforma, arte garaikidea bultzatzen du artistak zaintzen dituelarik. Egungo artea zabaltzeko modu berriak sortzeko, arte garaikidea eta gizarte sarea lotzeko bideak eraikitzeko, eta artisten ekonomian eredu berriak bultzatzeko beharretik sortu da proposamen hau. Irudikatu liburutegi baten antzeko leku bat. Baina liburuen ordez, arte garaikideko lan bat maileguan hartu eta etxera eraman zenezaken denbora batez. Mailegualdia amaitutakoan, itzuli egiten duzu, eta beste batekin aldatzen duzu. Eta horrela, zuk nahi duzun bezain bestetan errepikatu dezakezu. Apirilaren 11 arte,
Azkuna zentroak bere BBK Mediatekaren erakusketa gunean, lanean proiektuaren esparruan, aurkitu dezakezue Artoteka. Edo euren webgunean, artoteka.org. Artotekaren atzean 3 izen daude. Irantzu Gijarro, Marina Urrutiko Etxea eta Laura Diez. Arte garaikidearekin zerikusirik ez duen publiko batengana hurbiltzeko aukera sortu dute. Orain arte ezagutza edo interes espezifikorik izan ez duena, baina hori aldatzeko asmotan datoz. Gurean dago gaur Bilbotik datorkigun Irantzu Gijarro Plaza, guzti honen inguruan solasteko. Enpresen administrazio eta antolakuntzan lizentziatua da, merkataritza zuzendaritza eta marketinean espezializatu zen, eta beti izan du kulturarekin eta artearekin lotura estua. Proiektuen eta pertsonen koordinazioan, baita kudeak eta kulturalean zein publikoan, eskarmentu handia du. Bereziki prozesuen diseinuan eta proiektu kulturalen eta sortzaileen sorkuntzan. Horregatik ez da kasualitatea Artotekaren sortzaietako eta koordinatzaietako bat izatea. Kausalitateak eta arimak eraman baitu horretara. Arratsaldeon, Irantzu? Kaixo, arratsaldeon. Ongi etorri. Aurkezpenagatik. Plazerra, hainbeste gauza garrantzitsu egiten dituzuen, balioan jarri behar dugula ere, ezta? Bueno, Irantzu, testu inguru bat emateko guzti honi. Europan zabaldu den Reshape ikerketa eta akzio proiektua hartu duzue abiapuntu gisa, ezta? Europako arte ekosistema indartzeko eta artista eta kultur langilei alternatibak emateko jaiotako sarea dena. Nola topatu zenuten hau? Eta, nondik jaiotzen da Artoteka plataforma? Hori, Reshape Europako proiektua Karraskan, Wikitoki eta sarean kultur eta berrikuntzaren arloko elkarteak dira, eta hauek batu ziren, eta Reshape proiektu honetan lantalde bat sortu zuten, bai Europan eta bai Bilbo. Orduan, lantalde honetan, Laura Diez eta Maria Urrutiko Etxea zegoen Europako lantalde horretan, eta Laurak urte batez, Frantziako Artotek batean lan egin zuen, eta ideia proposatu zuen lantalde honetan, ez? Eta Artotekak bai badituela horrelako, guk, Bilboko lantalde honek egindako ikerketan, karentzia batzuk edo Utsuneak akaso, ez? Egin gabeko gauzak baditugu, ezta? Horren inguruan. Ikerketa honetan, bai sailkapen batzuk egin genituen eta hautatu genituen utsune horiek, eta Artoteka bazen soluzio bat edo alternatiba bat, ez? Eta, hortik hasi izan dana. Orduan hasi ginen Frantziako modeloa jarraitzen eta begiratzen, eta ia albadogun lortu, bai esan Frantziako Artotekak bilduma publikoa da, orduan, bada publiko gauza bat. Lau hamarka da, daramate honen inguruan lanean. Gu nolabait, iritsi berriak gara honetara, ez da? Beraz, hori kontutan izanik, lehenbiziko urratsak ematen ari zarete. Ze Frantzia aipatu dugu, baina Alemanian, Italian, Errumanian, Austrian, Herberetan, edo Mexikon ere, horrelakorik ematen da. Zer suposatzen du Euskal Herritarrentzako eta Euskal Herrirako Artoteka bat izatea? Adibidez, beti ikusi dugu artea gauza elitista edo ezin eukina, ezin dozuna eukin zure etxean edo zure espazioan edo lekuan. Orduan, nik uste dut Artotekak hori zabaltzen duela eta hurbiltzen duela arte garaikidea denentzako izatea, eta baita gure artean arteari buruz hitz egiteko ahalmena eukitzea, ez? Hori lortzen dugu ez bakarrik artelanak gure etxeetan eukitzeagatik, baizik eta Artoteka baita badauka bitartekaritzako jarduerak, orduan artista eta herritarren arteko harremanak bai sortzen ditugu ere bai, eta sortu nahi ditugu, orduan elkarrizketa bat sortzen da, eta jendeak
ahalmen handiago daukate arteari buruz hitz egiteko, edo euren bizipenei hitz egiteko artearen ikuspuntutik, ez? Gaina kolektibotasunaz hitz egiten hasi gara gaur bereziki ez dakit, konektatuta gaude. Konektatuta gaude, sensazio, sentsibilitate horrekin, eta zuek ere horrelako zerbait egiten ari zarete, azkenean beste kolektibo batzuekin ere elkarlanean ari zaretelako, besteak beste Karraskan eta Wikitoki, eta aurreko astean izan genituen hemen sarean elkarteko Sandra Mutxastegi eta Maria Larramendi. Bai, beraz, esan dezakegu, kultura bezala bere erroak kolektibotasunean badituela, zuek ere hortik, ez, edaten ari zaretela. Bai, egia da, zelan sortu da Artoteka horrela izan da, kolektibo modu batean, eta gero nahi duguna sortu da beste kolektibo bat artearen inguruan hitz egin alduguna, eta esanten da, gaztelaniaz, baina ez dakit, comunidad de prácticas o comunidad de aprendizaje. Dela, sortu komunitate bat, eta gure artean ikastea. Komunitate ezitzailea, edo? Eziketarako komunitatea. Bai, hori. Orduan, bai da, gure sedea bai da hori, ez? Lortzea, komunitate bat sortzea, gure artean, bai, arte kudeatzaile agenteen artean edo eragileen artean eta erabiltzaile edo herritarren arteko harremana edukitzea. Eta nola funtzionatzen du, Artoteka gartelan hauen maileguak eta hori zein da izen ematearen prozesua eta zenbat denboran izan dezakezu lana hartzen dezun lana zurekin. Ze Netflixen tankera hartzen diot pixka bat, goten bitartez egiten dut. Bai, egia da, hori beti esaten dugu liburutegi baten antzeko funtzionamendua daukala, bere atzean, baina konplexuagoa da. Azkenean, bizita tekniko bat egin behar dugula etxe edo espazio horretan, ez? Non jarriko dugun, bai dagoelako atzean seguro bat, hori, orduan, funtzionamendua da errez egin nahi izan dugu, orduan gure webgunean sartu, bilduman sartu, artelana erabaki, eta artelanaren azpiko partean, badago jartzen duela botoi bat, artelan hau nahi dut, interesa daukat, artelan honetan, orduan, klikatzen dozu, eta hor, zure datu pertsonalak eta non jarri nahi dozun eta zein artelana nahi dozun, badago formulario bat, ez? Idazten dozu. Orduan guri, ailegatzen zaigu e-mail bat, eta gero kontaktuan jartzen gara zurekin zeintzuk diren urrengo urratsak edo urrengo pausuak. Eta bai esan, hori, bizita tekniko bat egin behar dugula, instalazioa egiteko, eta artista badator gurekin ere bai. Orduan hor sortzen da lehenengo harremana erabiltzailearen eta artistaren arteko harreman edo elkarrizketa, ez? Eta gero 3 hilabetez eduki dezakezu artelana zure espazioan edo etxean. Eta bai, Maitenak esan du, hori, gero 3 hilabete horiek pasatzen direnean beste bat hartu dezakezula, ez? Baina, bai esan, Artoteka orain prototipo fase batean dagoela, eta orduan, ekainera arte maileguan eduki aldutela, eta, testeatzen ari gara, ia zelan formatu hau ondo dagoen, eta, gero feedback bat jaso, eta ia zelan... Eta, bai, egia da, presioa daukala. 3 hilabetez, erabiltzaile individuala edo partikulara bazala, artelan bat alokatzeagatik edo maileguan hartzeagatik, 50 € ordaintzen dituzu, eta berdin da zein nolako artelana.
Aizer, artelanak izan daitezke 6.000 euroetako artelanak, hau da, oso merke ateratzen zaizu, horrelako artelan bat zurean eukitzea, ezta? Bai, hori da. Berdin da, artelanen prezioa, danak prezio berdina daukate, eta erakundea bazara 150 euro 3 hilabetegatik. Hori da jarritako Streaming bitartez jarraitzen ari diren entzuleak ikusi ditzazkete artelanak, ari gara hemen irudiak sartzen, irrati dizetzen ari bazarete, sartu zaitezkete irubebikoitzartoteka.org, gidatzen ari ez balin bazarete, ez sartu mesedez web horrian, Zutzibiliko dira, baina etxera iristean. Hoi da, etxera iristean sartu, baina etxean bazaudete lasai eta goxo bigarren kafearekin, sartu artoteka.org webgunen eta ikusiko dituzue. Ze badaude hemen, 30 artelan, 10 artista, gaika ordenatuta eta egile bakoitzaren bizitzari eta lanari buruzko informazio gehigarriarekin. Orain momentu honetan hemengo artistak dituzue plataforman, adibidez izenak aipatuko ditugu, ezta? Bai, 10 dira, bai. Belén Cerezo, Elena Goñi, Juana García Pozuelo, Maua 3, Raisa Álava, Raquel Asensi, Saioa Olmo, Tunipanea eta Victoria Askaso. Disiplina anitzak hartzen dituzue zuenean, instalakuntzak, margolanak, eskulturan, eta txoritxo batek esan digu agian etorkizunean performantzak ere egongo direla. Ze zaila performantzak, alokatzea, ez da? Bueno, zer duzue buruan? Bai, hori da, egia da esperimentu bat. Zaila da, edo ia zelan sartu herritarrei, zelan hori alokatu edo zelan egin, ez? Izan daiteke espazioa eskola bat izatea. Orduan, performance artista hori maileguan hartzea, igual performancearen esan nahia. Orduan, adibidez, performer batek egin dezake instrukzio batzuk, zelan performance hori egin, eta orduan, adibidez, ikasleak egin dezakete, bere egunerokotasun bizitzan edo nahi duten momentuan performance hori. Orduan, egia da esperimentu batean gaudela, baina Victoria Askaso hau bada artista digital aplikazioak egiten dituenak, eta bai zelan alokatu aplikazio bat, hori berdina, ez? Baina bai baditugu artista batzuk bitartekaritza jarduerako zuzenduta daudenak. Non erabiltzaileak ez dira igual etxean edo espazio komertzial batean alokatzeko edo egoteko, baina bai residentzia batean, edo eskola batean, edo ospitale batean, beste nolako lekuetan, ez? Adineko entzako egoitzak ere, barne, haze toki interesgarriare, eskolez aparte, gaur egun ez da, artea eramateko, ze arteak ere badauka bere terapia. Ez, arte terapia ere hor dago eta ez da kasualitatea, pentsatzen dut hori ere zuek buruan izango zenutela, ez da? Zezuek ere gaika sailkatu dituzue artelanak, eguneroko bizitza, ekologia eta natura, erritual, identitatea eta memoria. Hori adibidez, gaiena egin dugu bilduma hurbiltzeagatik. Jendearen interesak zeintzuk diren, igual, artelan, bilduman sartzerakoan artelanak, 30 artelanak erakutsi beharrean, gai, egunerokotasun gaiei, horrela zailkatu dugu edo horrela banatu dugu, ez? Eta orduan zure interesaren arabera, esaten duzu, natura eta ekologia eta naturak. Sartzen naiz hor, eta ikusten duzu zen nolako artelanak dauden. Horrela pentsa dugu. Spotify filmin egiten duen bezala, filmak, Tarantino hori gustatzen zaizkion filmeak, ez? Eta orduan sartzen zara hor, eta behiratzen dituzu, berak zer ikusiko zuen, ez? Horrelako hurbiltasuna lortzeko. Nei performance bat egiteko tutorialaren asunto hau, oso interesgarria
iruditu zaite. Benetan bai ez gainera, adibidez, eskoletan, segun ze gai landu nahi den, hori gorpuztea, eta denak talde lan batean, ez? Hori egitea, eta beti ere, aurretik artista batek, ez? Bere buruan, ez? Ondo evoluzionatu duen edo, ez? Edo garatu duen ideia bat egitea oso gauza ederra izan daiteke. Eta komentatzen zenuen arira, Irantzu baita da demokratizatzea azkenean, ez? Zuk hasieran komentatu duzun hori, ez elitismo hori alde batera utzi, ikusgarritasuna eman, baina hortaz gain ere, zuek nahi duzue artistek diru bat jasotzea. Hori baita garrantzitsua da, ze artearen inguruan hitz egiten dugunean, poesia asko, aitzen da, baino diru gutxi. Ofizioa da. Ofizioa, ez? Prekarietate handiko ofizioak izaten dira bertan. Eta zuek bereiekin nolabait, solastu duzue, bereien beharrak identifikatu dituzue, eta artotekak ere horretan lagundu nahi du, ezta? Bai. Artoteka sortu genuen momentuan, egon gara denbora guztian kontrastatzen eta hizketan artistekin, eta bai, orduan artistak, guk artistei ordaintzen diegu, kasu honetan 3 artelan utzi dizkigute, eta guk ordaindu diegu ez dakiz zelan, bai, ordainean eman diezuela, 500 euro ez dira? Bai, 500 euro, hori da. Eta hori bakarrik? Eta urte batean zehar. Eta gero, bitartekaritzako aktibitateak ere bai artistentzako dira. Eta hortik ere eskuratu dezaketa hierrak egiten badituzte edo dalakoa. Aipatu dezute, Frantzian 40 urte daramatzatela hau egiten, eta badaukatela horrelako sistemarik erakunde publikoen babesarekin. Hemen horrelakorik ikusten duzue? Instituzio publikoren babesa jasoko duzue? Horrelako programaren bat bai buruan? Bai, hori bai nahi dugula. Hori da lortu nahi dugula. Irekita gaude. Eusko Jaurlaritza, eskerrik asko. Bultzadatxo bat eman dizuete, ez da? Esan nahi, Eusko Jaurlaritza ez dago atzean ere, edo? Bai, laguntza, diru laguntzak, Eusko Jaurlaritzak emandakoa, eta Bilboko udaletxeak ere bai. Eta foru aldundiak, Bizkaiko foru aldundiak badauka urtero sari bat, ertibil deitzen dana, eta urtero jasotzen dituzte artelanak, eta biltegi batean daude, orduan gustatuko litzaiguke hori, artoteka eta ertibilen arteko harremana sakontzea edo... Hau, etortzen ze burura batean, ez? Erabili gabeko etxeak bezala. Zenbat pertsonak behar duten etxe batean bizi, eta zenbat dauden utxik. Eta besteak beste, hemen duguna, ez dakitza bat hilabete daramatzen esaten alokairu bilan abilela eta ez dute txerik topatzen. Bere kasuan bezala artean ere pasatzen hau da, zenbat gauza dauden, hor soto batean, izkutatuta, inoren eskura, eta zuek diozuna, ez? Hartuta publikotasun horretatik, plazaratu dezagun, eta babestu ditzagun, baino, ez dakit, bizitza bat eman diezaiogun arte horri, ez da? Bai, eta gero bai esan nahiko nuke, hori, momentu honetan, lehen esan bezala, Azkuna zentroko mediateka, BBKko mediatekan gaudela, eta badaukagula erakusketa bat, bildumaren artelan batzuk ikusgai edo ikusal ditugunak, eta mediatekarekin bai egiten ari garela harreman bat sortzen, orduan badaukagu leku bat, dokumentazio lekua, orduan artelan eta artisten arteko, euren ikuspuntutik, zeintzuk diren mediatekan dauden liburuak. Orduan, badago lotuta ere bai liburua eta artea, eta badaukagu hor sortuta espazio berezi bat, non bizitatzen dituzten pertsonek irakurri dezakete ere bai artistak sailkatutako liburuak, ez? Osondo dago, harremanez aparte hizkuntzak ere hor daude, ezta? Hizkuntza desberdin bat daukelako arteak, eta norabide askoetako bideak dira, baino denak toki
antzekoetara eramaten gaituzten, naiz eta norberaren pertzeptioa artearekiko, ez? Oso subjetiboa da, Oso noski. subjetiboa da eta oso bakarra den. Eta esan dezu hain proba moduan dagoela edo eta zenbat erabiltzaile dazkazute orain? Espero zenuten harrera jaso dezute edo... Bueno, oso paseka. Aize ondo. Aurpegian nabaritu zaila. Aurpegian, indola bapateko Bai. Pozik. Bai, oso pozik gaude, gaur egun 8 erabiltzaile ditugu. Egia esan, batzuk sailkatu dituzten artelanak erakusketakoak dira, orduan erakusketan hilabete eta erdi utzi nahi ditugu, baina bai 3 hiru artelan badaude etxe ezberdinetan, eta jobstasuna da, esperientzia eduki dut instalazioa egiten, eta sortzen den harremana artista eta erabiltzaileen arteko harremana oso polita da, eta artistentzako ere gauza berri bat da. Eta, bueno, erabiltzailearentzako ere, bai, baina nahi dut esan, artistarentzat, momentu horretan, asaldu alditu 1000 gauza, ez? Eta bai, eta gero, medio, prensa edabietan. Bai, hori edabietan, izugarrizko arraka eukidoku zabalkuntza pile bat, bai Euskal Herrian eta bai nazioartean, Espainian. Bidaltzen dizkizute gero argazkiak begira artelanan ere etxean nola dagoen, bida hemen daukat edo, etxean. Bueno, eske instalazioetan. Instalazioetan, karo. Ez, ateratzen ditugu. Zuek. Ez da etxoiten, ez? Bereiek bidaltzea. Gero da Instagram. Instalazion Instagram. Dena toki berdinetik dator. Pentsatzen ari nintzen, egongo direla kaso ez, oraintxe bertan artistak, bigarren kafea entzuten, eta esango dute, ara, ni enteratu gabe neon, horrelako, ez? Ekimen bat aurrera eramaten ari zirenik. Badago, buruan duzu edo, naiz eta bain proba moduan edo piloto moduan egiten ari zareten hau, posible da, kaso, hemendik ez askora bigarren deialdi bat irekitzea, edo nola behintzat jarri daitezke zuekin harremanetan, horrela balitz? Bai, orain arte egiten ari direna, artistak, oso proaktiboak, jasotzen ari gara pila bat, eta bai, da emaila idatzi eta guk jasotzen ari gara euren helbidea eta euren izenak, baina bai hori da, froga batean gaudenez, finantziak eta aldetik gure aurrekontua bukatu egin da, baina bai gure ideia bai da deialdi berriak egitea eta gure bilduma zabaltzea. Orduan, egiten dugunean, informatuko dugu, bai, noski. Noski, eta guk gonbidatuko zaitugu bigarren kafea hartzera, saio honetan gustatzen zaigulako jendeari bigarren buelta eskatzea, eta bigarren kafearen bigarren bigarren kafea hartzea. Guretzako azkenean, hau baita instalakuntza bat, hau oraintxe segurako performancea egiten dugu. Eta horren esaten dugu, baita gero ze pasatzen da, ez? Guzti honekin gero ze pasatzen da denbora aurrera joan ala. Eskerrik asko. Plazerra izan da, zorionak benetan, ze, bide berriak irikitzen ari zarete, harreman berriak ere ikitzen, eta hori momentu honetan sekula baino gehiago behar den, ez? Momentu honetan beti poztekoa da. Beraz, segi aurrera eta espero etorkizunean, hau potolotu egin dela, esatera etortzea. Mila esker. Eskerrik asko. Mila esker, neskak. Keep calm and bigarren kafea. Eta orain Maitenak zerbait gomendatu behar digu? Bai. Eta zer da? Niri gustatuko litzaidake lehenbizi, entzutea, hau, talde baten inguruan hitz egin behar dut. Bale. 80. hamarkada da erdialdera, jaiozena, oso ezaguna, eta duela 2018an Euskal Herrian izan genuen, Pasaian kontzertu bat ematen. Karo, eta zuk nahi duzu entzun musika, ez da? Entzun nahi jakina baiet. Jende guztiak jakingo du. Bale, venga. One fine day we'll fly away. Don't you know that Rome wasn't built in a day? Hey, hey, hey.
Entzuten ari garena Mortxibaren Roma Wasn't Building Ere da. Oso ezaguna, nik uste dut askok esan dutela, Mortxiba, bai. Eta pitxin bat itzeingo dut euren inguruan. Pitxin bat ez daukagulako denborarik, segituan pitxin bat. seiak gainean ditugu eta askar. Venga, Ross eta Paul Godfrey anaiek beraien ospea Londrestik zehar zabaldu zuten acid jazzarekin. Sky Edwards abeslariarekin izan zituzten topaketak Mortxibaren sorrera ekarri zuten. Trip hoparen behin betiko konboetako bat sortu zelarik. Melodiarako eklektizismoz eta sentsibilitatez horniturik arrakasta handiak izan dituzte hamarkada hauetan. Baina dena ez da egonkortasuna izan. 2003an Edwardsek taldea utzi zuen. Mortxiba une latzetik pasa zen bere publikoak eta kritikak Daisy Marty abeslari ordezkoari gogor eraso baitzioten. 2009an itzuli zen aurreko abeslaria eta taldea normaltasunera itzuli zen tarte batean. Mortxibaren hasiera gizartearen momentu oso konkretu batean eman zen, non industriaren barruko eta kanpoko aldaketa askorekin bat egin zuten. Musikaren etorkizunaren bilakaeran eragin zuzena izan zutenak. Diskoetxeen eriotza geldoak eta zuzeneko musikaren hazkundeak lagundu zuten horretan. Entzun dezagun orain beste kantetako bat. Desi Mortxiba entzuten ari gara, beste kanta famatuenetariko bat dute. Doinu hauek pixkat performance bat egiteko aproposak, ez? Hasierako. Gogoz gelditu zara. Beraiek ere oso performance zaleak dira, eh? Bai. Entzun. Seagulls scavenge, still ice cream, worries vanish. Naiz eta trip hoparen iraultzaileak direla esan, beraien kantek estilo eta genero asko jorratzen dituzte. Bluesa, countrya, acid rocka, jazza, soula, hip hopa eta elektronika nahasten dituztelarik. Sky Edwardsi asko gustatzen zitzaion countrya, Ross Godfrey, 60ko hamarkadaren amaierako roka eta Poli hip hoparen zale amortua zenez, guzti horren kombinazioak Mortxibaren soinu aparta sortu zuen. Paulek 2014an utzi zuen taldeko kide fundatzailea izan zena. Mortxiba izena berak jarri ziolarik eta taldearen lehen lanak ekoitzi zituen. Beraz, beti itzaluzea proiektatuko du taldearen gainean, naiz eta dagoenako partez izan. Tik gaur egunera bere anaia Ross Godfrey eta Sky Edwardsek jarraitzen dute bikote musikal moduan eta datorren maiatzean beraien 10. diskoa kaleratuko dute. Entzuten ari zaretena Sounds of Blue da. Stone silence sat on that boat floating out.
Duela egun gutxi plazaratu berri dute kanta hau Sounds of Blue, Blackest Blue diskoaren lehen aurrerapena dena. Sky Edwardsek eta Ross Godfreyk konposatu eta ekoitzi dute, eta positibotasunari eta ezbehar pertsonala gainditzearen ingurukoa da, buruzkoa da. Trip hop energiaren babesean. Zera dio kantak, olatuek emozioen emotibitatea esnatzen zituzten. Gauza honi aurre egiten diodan bitartean, arnasa hartu nabil igerian nabilela. Libre ondoratzen naizenean. Last breath in, closed eyes, nose hold, equalize, pulling down on the bound, descending deep, ending earth undefined. Gurtu behar ditugu gure entzuleak eta eta bestia proposagorik okurritzen. Gure Mortxibaren Sounds of Blue abestia hau baino. Eta zuk ere agurtu behar zaituztet. Ze gustora egon garen. Bai, haze akelarre polita egin duguna. Haze gozamena, bai, ederra izan da. Ze polita. Bai. Maitena Salinas Beiztegi noiz arte. Datorren astera arte. Datorren astera arte. Zuk ez duzu gutxe egiten, Muixo handi baten hori. Eta Maia Resende egiluz. Zu noiz arte? Ez dakit. Zu azaltzea hemen, hola? Bai, sorpresa. Espera Bai. sorpresa, ez dakit, polita Gustagarria noski. Vale. Bai. Ta ni bihar hemen izango naiz gure mutiko apartaren laguntzarekin. Jakina baiet. Agur, entzuleak. Agur.